Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongietorri bigarren kafera. Goizeko 10:08 minutu eta guia da prest zuekin kafe hartzeko. Egia esan, astearte buruzuri baterako ez da makala gaurko saioaren menua. Beraz, guzuek bagina, hortxe geratuko ginateken. Bai, geratu hor, baina soilik zuek nahi baduzue. Alegia, inork behartu gabe. Hori da, askatasunetik aukeratu. Tira, hori beti, baina bereziki gaur askatasunaren mundu eguna delako. Zure askatasunagatik, zoriontasunagatik, borrokatzen naiz, kantatzen badut, nik ez dut eskantatzen, inondik inora, urrikia, dizudalako. Gaurko egunez ospatzearen jatorria, esklabutza eta zapalkuntza garaituz askatasunaren izenean izandako hainbat gertaeretan dago. 1954ean gaurko egunez, Taiwanen preso zeuden 22.000 txinatar gerra presok uko egin zioten Txinara aberriratuak izateari, Koreako gerran eremuan talde bezala egindako borrokak eman omen zien lorpen hori. Bestetik, Venezuelan indarrean zen Marcos Pérez Jiménez generalaren diktadura militarra bukatuarazi zuen, Venezuelako herria parte izan zuen elkartze zibiko-militar batek. Hala ere, historiari begira esan liteke gizakia baino natura sentitu dela aske urtarrilaren 23an. Esango nuke 1556an Txinako Shaanxiko lurrikarak 830.000 hildako eragin zituen. Historian zehar gizakiak ezagututako lurrikararik hilgarriena izan zen. Eta 1855ean Uairarapan, Zelanda berrian, Richter eskalako 8 lurrikara batek ere hainbat hildako utzi zituen. Eta 1910ean beste lurrikara batek 5.000 hildakotik gora eragin zituen Irango Leristan lurraldean. Gure lurrean nerdari zoak Natxura dakar sismora foan Baina ez behar gehiago ere eman ditu gaurko egunak. Urte berean, urtarrilaren 23an hasi zen Paris urez betetzen. Gogoratzen den Frantziar estatuko uholderik handienetakoa da. Sena ibaiak asteetako euritei ezin eutxita gainezka egin zuen. Notre Dame, Zelai Eliseoak, Eiffel dorrea dena geratu zen urez gainezka. Austerlitzeko zubian, ura ia 9 metroko altuerara iritsi zelarik. Ezer ez da hermetiko dena dago kanpoko moldeei kristala kolpatzen dute orain betiko Eta Parisko hirian ere, baina oraingoan suak sortu zuen ezbeharra. Su txikia eta musikaren historia aldatu zuena Django Reinhardten karabanak su hartu eta bere ezker eskua errezuen, atz nagiaren eta atz txikiaren mugikortasuna galdu zuen, eta honek erabat baldintzatuko zuen inoizko gitarrista honenetako bat denaren estiloa. Gypsy jazzaren erregea izan zen Django, eta jazzaren izen handienekin ere aritu zen, swingaren evoluzioan bere biziko eragina izanik. Ikus dezakezuen bezala gaurko egunak askatasunaren izena eraman dezake, baina baita naturaren ezbeharren egunarena ere. Argentinan behintzat bada egun garrantzitsua gaurkoa. Uholde batek suntsitu zuen espekuen hiria gaurko egunez izendatu baitzuten zentro turistiko. Marcos Tedinek behin hitz egin zigun epekuen herriaz, bai, 1985ean urak estali zuen, baina oraindik bada bertan bakardadean bere etxeari heldu nahi dion biztanlerik. Bai, gogoan dut pelikula bat egingo zenutela ere esan zenuten. Arrazoi Julen, garbi daukat inork egitekotan soinu bandan noren musikarekin osatuko genukeen. Argentina, urtarrilaren 23a,
Luis Alberto Spinetta musikari handia jaio zen gaurko egunez. Bai, ondo jaiz, eh? Bai, eta Spinetaren omenez Argentinan musikaren eguna ospatzen dute gaurkoan. Otra vez, ya no mires atrás. Lo que sueñas y lo dices tal vez será canción. Musikarekin jarraituz eta Euskal Herrira itzuliz, 1976ko urtarrilaren 23an Euskal Musikaren jaialdi arrakastatsu bat egin zen Donostiako Victoria Eugenia antzokian. Frankismo garai bete-betean ospatu zen, jarrai antzerki taldeak antolatuta eta sarrera guztiak saldu ziren. Aurkezpen lanak jarrai antzerki taldeko Ramon Saizar Vitoriak eta Trio Kemeneko Marian Arregik egin zituzten. Eta hau izan omen zen bota zuten esaldietako bat. Gazteok izan zaitezte edo nahi duzuena, baina lehena eta beti euskaldunak. Benito Lertxundi, Kemen Hirukotea Filarmonikarekin, Mikel Laboa, Lourdes Iriondo, Zuaznabar Anaiak Txalapartarekin, Arantxa Gurmendi Orkestinarekin, Julen Lekuona, Bikondo Auspojotzailea eta Pelotari filma euskaraz. Zeresan handia eman zuen jaialdiak eta euskal kantagintza berriaren abiapuntutzat hartzen da, urrengo asteko zeruko argian honakoa irakurtziteken. Garaipen handia izan du gure hizkuntzak. Bata paradoxikoa bestalde, gaurko egunez, 2008 urtean, Alaskan, eiak hizkuntzaren azken hiztuna hiltzela. Mary Smith Jones, hause izen kolonizatzailea, 93 urterekin zendu zen, hizkuntza desagertu araziz. Eta hau askatasunaren nazioarteko egunean, hizkuntza bat badan norbere askatasunaren zutabeetakoa, baina erraz ies egiten du eskutatik. Lauaxetak esan zuen. Eta inautek abestu. Dena ez da txarra izan urtarriaren 23arekin, aizue. 2017an iparraldeko Euskal Herri elkargoak Baionako herriko etxean bilkura egin eta bozketa bidez, Lapurtar hiriburuko auzapeza zen Janren Etxegarai lehenbiziko lehendakari hautatu zuen. Atzo elkarrizketa sakona publikatu zuen Garak eta Maite Ubiria lankideak egindako entrevista sakona irakurtzekoa da. Lurraldetasunaz, Euskal Mankomunitateaz, naiz.eusen irakurri dezakezue, bide batez. Eta politika zaritzen dira ardilarruz jantzirik, handikerietan txikien hitzak maiz ez du izaten garrantzirik. Aspalditik euria ari du zer gira ari gu, ongi dakigu Euskal Herriaz mintzo zaizkigu zazpitatik irua antzirik. Ei, zergatik bi alde, denei egin aldikute galde, zer da iparralde. Julen, akaso bada ordua hasieran aipatu dugun menuaren xehetasunak emateko? Bai, arrazoi duzu. Ainara Castellanos Rubio gurean izango dugu. Glutenak esteetan eragiten duen antura ekidin dezaken azido bat aurkitu dute, eta horrek suposatu dezakenaren inguruan galdetuko diogu biologian doktore denari. Eta Hilbeltza Euskal Nobela Beltzaren astea atzo hasi zen. Igandera bitartean prestatu duten eskaintzaren inguruan ariko gara antolakuntza taldeko Alberto Atxarekin. Eta Erne Arkakoso ere badatorreta. Operación Triunfoz ariko omentzaigu. Ez da, marka makala. Eta Jon Artano ere gurean izango da, Juana liburuaren aitzakian. Haren ibilbidea, korrespontsal garaiak, gogoraberak eta etorkizuna izpide izango ditugu, kazetari zestoarrarekin. Eta Ander Zubilagaren estreineko kontzerturako sarrerak ere zozkatzen jarraituko dugu. Ez zarete asko asmatu duzuenak eta agian, pistaren bat eman beharko dugu. Ikusi dut Zubilaga txatean, beraz akaso pista norberak eman beharko du. Tira, eskuzabal etorri Julen, eta baita ni ere, beraz entzuleok zatozte gurekin. Urtarriak 23 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Julen Goikoetxe Arbegozo jauna, egunon? Baita zuri ere.
Eta zuekin jaun Andreok hizketan ari zeizuen hau, gaur bigarren kafeak 7 eta 8 du, urtarrilak 23 goizak 10 eta 17 minutu, eta hemen biak goiuri oraindik osatzen den bitartean, akaso gero hemendik entzungo duzu tartetxo batean, ez dakigu. Baina tira, ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Aramen gure txata bixi dadil, egunon gaztiak, egunon guapos esan diegu guk, eta batzuei gustatu gainera. Guapos gu, ze piropo honek, dio gorkeak. Nire maite duta da Ander Zubilegaren promoa, hori behi promo ona. Ados, ez du, ez zalantzan jarriko. Dudari gabe. Eta teiabide non dago galdetzen du gorkak, teiabide ikasten, partitura asko dauzka eskuartean, errepertorio potente batekin dabil lanean, bera irakasle izateaz gain, musika irakasle izateaz gain, berez piano jolea da, eta hor dabil, jota fuego, eta, egun batutako, aste batutako pakea eskatu zigun hemen bigarren kafean, eta guk baita eman ere. Larun batean, Oihalumen errobi taldeari omenaldia. Errobi taldearen omenaldia edo errobi taldearen itzulera da? Errobi taldea itzultzekoa zen. Bai, ez dakit, horro harrapatu nauzue. Itzultzekoa zen. Ez dakit, urentzulen artean norbaitek gehiago badakin, baina itzultzekoa zen, nik... Nor jakingo du, jakitekotan. Gorka santestoanek, ez da? Zaz kulturako arduraduna jakin behar du hori. Gorka hori ikertu jazu ez, badakit nik musikari batzuk ere zein izatekoak ziren. Hemen erantzun aldute? Anderre jarri du, omenaldia. Errobi itzultzekotan zebilen. Eta gainera, garai batean aserretutako bi kideek, nonbait, berriz ere elkartzeko intentzioa zuten. Oihalumeko besarka da. No alarguemos la vida más allá de este momento. Aupa diomendik Spiderman derrek, nekane altzelaik egunon, ez dakit, gorka, harrapaten nauzu, Oihalumen, jijiji, eta Ander Zubilagak, bai ez datu digu, omenaldia dela, ados, alare ikertzen jarraitu beharko dugu, errobi taldearen itzuliraren inguruan zer den, zenik jakin badakit, musikari bila bazebiltzala. Ara. Eta musikali batzuk hitzartutare bazeudela. Zerbait izango da orduan. Beraz, errobi itzultzeko tantzen. Orain, horrek momenturen batean atzera egin ote duen, ez dakit, hainbesterako, ez du jakin bai. Ikertuko dugu. Anje Dualde eta Michel Duku elkarrekin ikustea, badauka euskal musika munduan eta euskal imaginarioan alako, morbo berexia, eta baita poza musikala, eta haze taldea robi, Banda tzarra. Bai, kristana. Tira, maite dute heldu beharko diegu, Julen, ez dakit zurea prestatu ote duzun? Bai, prestatu dut, eta da nolabait esateko nagitasunaren eta motivazioaren arteko, ez dakit nola esan, binomioa, talka edo nola esaten zaion. Pertsona berez, izan liteke, alperra eta nagia, edo motivazioz betea. Normalean nagia denak motivazio izatea kosta egiten zaio, eta oso motivatua denari nagitasuna ere bazterrean geratzen zaio, ez? Eta askotan gertatzen da, ez dakit, egun bat jai daukazu, izan liteke asteburua edo astean zeharreko egun bat, eta bezperan esaten duzu gauean. Venga, bihar egun aprobetxatuko dut, egingo dut goizean mendibuelta bat, gero lagun batekin bazkaltzeko geratuko naiz, eta gero arratsaldean ez dakiz zer egingo dut. Oso ondo, esnatzen zara goizean,
eta nagitasunak eta bat harrapatu zaitu, esaten duzu ederkinago nioean, orain hemen iegan asteburuan bezala esate baterako 3 gradu daude 0 azpitik, eta zea hasiko naiz ni orain mendira joaten eta gauza raroak egiten. Baina hor, tak, agertzen da motivazioa ere, une batean, eta hasten zaizu, eta korputzari buelta eman, eta esan duzu, zergatik ez goiz aprobetxatuko du, gero bazkaltzera joateko ere beste korputzaldi bat da hori, eta hor, ez dakit, egongo da, azalpen, ez dakit, zientifikoa den, psikologikoa den edo zer den, baina zerbait egongo da, eta motivazioaren eta nagitasunaren arteko binomi horren talka horretan gertatzen dena, maite dut. Buah, ez da gauza txarra, Nik badakizu zer ez dudan maite, horrelako zarbait egiterakoan, horrelako plan bat osatzerakoan sortzen zaidan antsidadea. Alegia, pentsatzen dut, akaso egingo dut hau? Akaso denbora ematen dit hau eta hau egiteko. Baina ez nago ziurez dute dudan nahiago beste 3. aukera hau egin. Eta hor buklean sartzen naiz, eta bapatean igaro da nahikoa denbora, 3 planetatik igual bila ezinezkoak izateko, ze konturatzen zara denborak ez izula jamaten denerako, naiz eta optimista porrokatu izan, ni naizen bezala, ez izo emango. Eta orduan ja, hasi zera raiatzen, ze, klaro, egon espanintz hontan pentsatzen, eta beste hontan, eta akaso hau egin dezakeen, baina ja ez dut egin, eta bukle horretan, batzutan lortzen dut. Pum, venga, zoaz egin daiteken hori egitera, ez? Korri egitera joan, mendi bueltat ematera, edo jartzazu diskoa beta entzun. Batzutan hori, taskatu egiten naiz, eta amorru latza ematen dit. Horri badakizu nola deitzen zaion? Nola deitzen zaion? Ikusentzuteko plataformen sindromea. Ikusentzuteko plataformen sindromea, izena dauka? Ez, nik asmatu dut. Ondoari, oraintxe ulertzen du zergatik. 2 ordu pasatzen dituzu, hortxe, plataforma batean sartu eta ze ikusiko dut, hau ez bestea, alako gesantzidan izena ez duko goratzen, idatziko dio mezu bat ez dizu erantzuten, jarraitzen duzu bila, ordu terdi pasada, eta ohera zoaz ezer ikusi gabe. Egia da, ostra, ikusentzunezko plataformen sindromea. Hor geratuko da hori. IEKS. Jaso behar duzu, bere indakoa jaso duzu. Eta hemen txegara Ander Zubilegaren ereindakoa jaso entzuten itxasoan elurra diskotik ostiral honetan hilaren 26an Tolosako Topikaretoan arratsaldeko 8etan estrainatuko duen disko eta proiektuaren kantua, eta eraberean, guk kontzertu hortarako sarrera bikoitza daukagu zuen artean zozkatzeko. Eta noski, galdera egin dizuegu sareetan, eta gauzat esango dizuegu, galdu xamar zabiltzate. Orain arte, bakarrak asmatu du. Pertsona bakarrak asmatu du. Hor zabiltzate, gertu, guian mugatu genuen, galdetu dizuegu, eta gaur ere galdetzen ari gatzaizue, ea estatu batuetako zein hiritan erosi zuen Ander Zubilega gitarristak bere Gres gitarra. Esango nuke, bere Gres gitarra bakarra, eta lehenengoa, ez da iraganean Gresen bat izan zuen, ez dut uste, beraz, bere Gres bakar, eta berezi hori, hementxe ikusi genuen, gurean akustikoan egontzenean, diskoa estrainatu ere gurean egin baitzuen nolabait, eta gitarra hori, oso gitarra berezia, haren inguruan entrevistan ere hitz egin genuen, kontatu genituen gauzatxoak, eta kontatu genuen zein hiritan erosi zuen. Estatu batutako musikaren hiri oso garrantzitsua da, nolabait soinu propioa duen hiria, eta oso hiri interesgarria. Nikan Alkandora Xeleber xamar bat erosi nuen juren. Ara bai? Ez dizut ikusi oraindik, ikusi dizut eta ez didazu esanan erositakoa zen. Ziurrenik. Hola, udarako Alkandora erdi Hawaiian horietako bat, baina zera, kotxe klasikoak eta dituena, eta ez udaran ez du asko elkarrekin topo egin, ez dakit. Bueno, erakutsiko izut beste batean. Karri, urrengo batean. Bai, hortarako xe dago. Gaur nahiko giro epela daukagu, ez da? Oraintxe hemen Tolosan, 6 gradu, hain epelar ez da. Baina 15 gradutar arte igoko da gaur temperatura. Beraz, epeltzen joango da, ziurrenik kostaldean dagoeneko epelago izango zarete, eta gian barnekaldean freskoago. Baina, tira, nahiko baikor gaurko temperatura. Horixe kontatu behar diguzue, Ander Zubilegaren Gres gitarra estatu batuetako zein hiritan erosi zuen, eta hemendik Anderrek pista bat eman digu. Music City. Ez du gehiago esango. Music City. Ze iria. Ze gogo gara itzultzeko. Da gorkak dio, me suena. Iri gorka dena jotzi belarren bai. Iaizia epatua.
Ander Zubilagaren ereindakoa jaso kantu honekin bagoaz aurrera, gogoratu gure Instagramen, gure chatean eta gure WhatsAppean, 688-752-544 telefonoan, zuen mezuak helarazteko aukera baduzuela, eta esan behar diguzue hori, Estatu Batuetako zein hiritan, Music Cityn erosi zuen Ander Zubilagak, bere gres gitarra ostiral honetan, Tolosako Topik aretoan izango da, gitarrista tolosarra, arratsaldeko 8:00 eta gu, bagoaz orain aurrera Julen, gure lehenengo gonbidatua agurtzera. Halaxe da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Glutenak buruhauste asko eragiten dizkie zeliakoei. Funtsean, zeliakia pairatzen duten pertsonen gorputzek glutenaren irakurketa okerra egiten dute eta eurei kalte egiteratuan zerbait bezala interpretatzen dute. Horren ondorioz, afekzio ezberdinak izaten dituzte eta hoietako bat izan daiteke esteen antura. Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlari talde batek efektu hori ekidin dezaken azido bat topatu du eta horren inguruko ikerketa garatzen ari dira. Zertaz ari garen denok uler dezagun, ikerketa hori gidatzen ari den Ainara Castellanos Rubio gonbidatu dugu bigarren kafera. Biologian doktorea da eta Euskal Herriko Unibertsitateko genetika, antropologia, fisikoa eta animalien fisiologia saileko ikerbask ikertzailea da bera. Egunon eta ongi etorri Ainara. Kaixo egunon. Bueno, Ainara, aipatu dugun honek zeliakia pairatzen duten pertsonei, hau da, zeliakoen bizitza aldatu dezakenaren zantzuak ematen dizkigu, lehen pauso bat edo izango litzateke? Bueno, a ber, itxaropentsua izan aldela, bai, baina oraindik ikerketa gehiago egin behar dira eta beti esaten dudana, ez? Guzti hau frogatu egin dugu, bai zelula kultibotan, bai zaguetan eta bai esteko zatitxoetan, baino ez dugu oraindik gaixoetan bertan frogatu, orduan oraindik pausu hori emateke dago. Ainara, kazetariok badugu joera hori, ez? Dena superlatiboa egiteko, titularraren bila joateko eta ja berehala hasten gara, honek bizitza aldatuko dio jendeari, akaso leunago joan behar genuke, ezta? Pausoak ematerakoan kontu gehiagorekin, ibili behar genuke kazetariok ere. Bueno, hori bakoitzaren lanaren araberakoa da, baina gure ikuspuntutik bai, ze askotan guk zeozer topatzen dugu eta gero mediotan ateratzen dena beste zeozer da eta gero guregan etortzen dira azalpenak azalpenen bila. Bueno, Ainara, pixkanaka gaian sartuko gara, esan dugu, glutenak buruhauste asko eragiten dizkiela zeliakoei, eta guk azalpe moduran, eskertuko genizuke zuko beto azaltzea, nolabait ere, zeliakia pairatzen duten pertsonen gorputzek glutenaren irakurketa okerra edo egiten dute, ezta? Bai, gaixotasun zeliakoa gaixotasun autoimune bat da, hau da, gaixoen sistema immuneak, zeozer ezagutzen du berez arrotza ez dena, baina uste du ez, arrotza dela, infekzio bat izango balitz bezala. Orduan, sistema immune hori, pizkat esan dezagun, liatuta dagoela eta gorputzaren aurka egiten du. Gaixotasun zeliakoaren kasuan, estearen aurka egiten du batez ere. Baina beste gaixotasun autoimmune pilo bat daude, esklerosia anitza adibidez. Horretan, faktore arrotz hori zein den ez dugu ezagutzen, eta gorputza edo sistema immuneak egiten du burmuinaren aurka. Orduan, badaude gaixotasun autoimmune ezberdinak, gaixotasun zeliakoaren kasuan gauza ona esan dezagun badakigu glutena dela, gorputzaren lio hori sortzen duena. Orduan hori ona da, ze glutenak entzen badugu, esan dezagun gaixotasunaren sintomak ekidin alditugula.
Beraz, esan daiteke, nahikoa modu nabarmenean ikusten dela hori, ez da, oda glutena dela, desoreka hori edo eragiten duena, eta zeliakoi kalte egiten den hori modu garbian ikusten da. Bai, berez gaur egun existitzen den tratamendu bakarra gaixotasun zeliakoa tratatzeko da glutenik gabeko dieta hertsia bizi osorako. Hau da, gaixoek egin alduten gauza bakarra da glutena ez jan. Eta zentzu horretan ere, azken urteetan pentsatzen dut, zeliakoen bizikalitatea hobetzeko ere urrats asko eman direla, ezta? Elikaduraren ikuspuntu horretatik. Bueno, gaixotasun zeliakoan ikertzen dugunok horretan gabiltza. Ikerketa ezberdinak daude, badaude talde batzuk ari direnak, saiatzen ari direnak, elikagai bereziak sortzen, glutenik gabekoak, baino, igual, esan dezagun, más apetecibles, edo, pizkat zaporetsuagoak edo. Beste batzuk gaude, ikertzen gaude, molekularki gehiago, nola zer gertatzen da zelula horietan, erantzun hori sortzeko, eta nola ekidin halko genuke erantzun hori, eta horrela, ez dakite, gaixotasun zeliakoan ikertzen dugun talde ezberdinak, gauza ezberdinak ikertzen gaude, jakiteagatik ere, baina, etorkizunean agian, zeliakoen bizimodua hobetu ahal izateko. Eta bide horretan, aipatu dugun bezala, Ainara, glutenak esteetan eragiten duen antura ekidin dezakeen azido bat topatu duzue. Konta iguzu, nondik datorren ikerketa hau, ze iturburutatik datorren? Bueno, azidoa berez guk ez dugu topatu. Azidoa guk frogatu dugu. Gauza da, orain dela urte batzuk, egin genuen ikerketa batean, topatu genuen, zeliakoek gluten hartzen dutenean, RNA molekuletan aldaketa batzuk gertatzen direla. Marka batzuk, esan dezagun. Eta garai horretan, Chicagoko talde batekin ari ginen elkarlanean, eta haiek esan ziguten, badaukagu konposatu bat, uste duguna, edo, badakigula gauza hauek ekidin aldituenak, baina ez dakigu gaixotasun zeliakoaren kontekstuan funtzionatuko lukeen. Badakigu marka horiek ekiditeko gai dela konposatua. Frogatuko duzu edo frogatuko zenukete, eta esan genuen, noski, esan beharra daukat ez genekiela zer zen. Patentatzeke zegoen momentu horretan, orduan guri tutu bat eman ziguten, eta esan ziguten, frogatu nahi baduzue, eta frogatu genuen lehenengo zeluletan, zelulak glutenarekin jarri eta konposatuarekin, eta ikusi genuen inflamazioa edo antura ez dela hainbeste igotzen konposatu hau jartzen genuenean. Hurrengo pausua izan zen, zaguetan frogatzea, eta gauza berdina ikusi genuen, eta azkenengo pausua izan zen, gaixo zeliakoen esteko zatitxoetan konposatua gehitu. Eta ere ikusi genuen, zatitxo horien inflamazioa jeisten zela. Orduan, hor gelditu izan ginen, guretzako nahiko aurkikuntza garrantzitsua izan zen, eta, artikula publikatzerak orduan, esan genien, esan behar diguzue zer den hau, ze publikatzeko behar dugu. Eta, momentu horretan ja patentatuta zeukaten, eta esan ziguten azido salbianolikoa zela konposatua, salbiatik datorren, salbia landaretik datorren konposatu bat. Hori da, salbia landaretik datorrela aipatu duzu, Ainara, nola eragiten dio salbia landaretik datorren azido horrek glutenak eragiten duen inflamazio horri? Nola eragiten dio. Esan dut, edo azaldu dut gainetik, guk ikusi genuela RNA molekuletan markatxo batzuk gertatzen direla glutena jartzen dugunean. Markatxo horiek irakurtzen dira. Badago zelulan dagoen proteina bat, markak irakurtzen dituena. Konposatu honek egiten duena da, proteina hori deusestatu edo, bere aktibitatea ekideten du. Orduan da, inhibitzaile bat, espezifikoa proteina horiena. Proteina horrek ezin ditu markatxoak irakurri, orduan glutenaren ondorioz gertatzen diren azpiko prozesuak edo inflamazioak hartzen dutenak ekiditen dira.
nahiko komplexua da, baina bueno. Bai, pentsatzen du, bai, azaltzeko, gu bezalako ez jakin jendeak ulertzeko moduan azaltzeko, nahiko gauza komplexua izango dela. Ainara, esan duzu, nolabait ere, lehenbizi zeluletan frogatu zela, ondoren xaguetan, eta gero, gaixoen este zatietan, puntu honetara iritsita, honek garapena izango badu, da aurrera egingo badu, zeintzuk izango lirateke hurrengo urratsak? Bueno, orain gustatuko litzaigukena da, gaixoetan frogatzea, baina, klaro, hau ez da erreza, ze bertan medikuekin edo kolaboratu beharko genuke, oso estuki, medikuek erreklutatu beharko lituzke gaixoak zeinek dauden o nahiko luketen ez dakit nola izango litzateken planteamendua, ez? Gaixo bati glutena eman eta konposatua ere, askotan igual haiek ez dute glutena jan nahi. Edo bilatu dieta transgreditzen duten gaixoak, naiz eta nahi gabe izan, eta horietan frogatuea konposatua hartzen dutenean inflamazioa murrizten den. Hor ez da erreza, horretan gabiltza, saiatzen, bilatzen pizkat kontaktuak, ospitaleak, eta ikusteko gai garen ikerketa hori aurrera eramaten noski ere dirua beharko genuke. Hori da, aldagai ezberdin ugari daude hor, nolabait ere partida horretan sartzen direnak. Ainara, zuek hau, aipatzen ari garen guzti hau, gut agerkarian argitaratu duzue artikulu batean, orain berriz ere hasierara joango naiz eta pixka bat kazetaritzaren ikuspuntutik egingo dizut galdera bat, ikerketa hau guztia nola jartzen da paperean, hau da, nola idazten da hau guztia artikulu batean? Lasaitasunez. A ber, eske, klaro, hau batean ateatzen da berria, eta hau, ikertzaiek topatu dute, baino, guzti hau hasi zen, ni Estatu Batuetatik bueltatu nintzenean 2016 urtean. Hor hasi ginen pizkat ikertzen, nola errenean gertatzen diren marka hauek nola eragin ahalko luketen gaixotasun zeliakoan. Argitaratu genuen aurretiko artikulu hori. Gero, Chicagoko taldearekin kolaborazioan, baitzen genuen konposatu hau, eta hori, 7 urte pasatu dira, azkenean hartu behar dituzun datu guztiak, analizatu ondo, ordenatu, ez dakit, liburu bat idazten duena bezala, imaginatzen dut, ez? Ideiak ordenean jarri, kontatu nahi duzun istorioa, zentzua duela ziurtatu, eta gero noski aldizkarira bidali, eta gurutzatua txamarrak editorea gustoka izateko. Hori da, ordenagailuan zenbat bertsio gordetzen dira, esan nahi dute artikulua horrelakoetan izan da 1.0, 2, 3, horrelako zenbat gordetzen dira. Mordo bat, ez da? Final de los finales, eta infinito, bai. Ainara, lehen gora itzulita apur bat, esan duzu, hemendik aurrera, aldagai asko sartzen direla jokoan, honek aurrera egin dezan, aipatu duzu zuek, nolabait ere ikertu duzuen hori edo, egin duzuen aurkikuntza hori edo, aurkeztu edo bidaltzen diezuela ospitalei, erietxetakoi, jendeak horrelako zerbait berriarekin zoaztenean, orokorrean, ze reakzio izaten du? Da, jendeak badu aurrera egiteko gogoa edo jendeak baita ere aldi berean tentu zartzen ditu horrelako proposamenak? Medikoak dinozu edo? Bai, hori da. Orokorrean ondo, baino, klaro, ere askotan gu zientzialariak gara, ez? Eta guretzat gure lana hori da, haiek medikoak dira eta beste gauza batzuk egin behar dituzte, eta batzutan ez, kolaboratu nahi duzu nirekin ikerketa batean? Pues bai, nahi dut, baino denbora behar dut ere hau egiteko. Egia da mediku batzuek badaukatela liberazioa edo ikerkuntza orduak egiteko, eta, normalean ondo. Ni egia da gure ikerketa behar dugula, gure ikerketa egiteko behar ditugula gizalaginak, eta lortzen ditugu, eta, egia da, ez dakit hau politikamente korrekto edo izango den, baina gazteagoak direnak eta generazio berriak gogoak dituzte ere gauza berriak eta ezberdinak egiteko, orduan normalean erantzuna ona da.
Hor gero, baita ere gaixoen ikuspuntutik ere jendeak horrelako zerbait irakurtzen duenean, akaso esango du ez, hor badago itxaropenerako ate bat, edo akaso gure bizitza aldatu daiteke, eta gaixoak beraiek ere prestatzen dira, gaixoak esan nahi dut, zeliakia duten pertsonak prestatzen dira, horrelako balizko proba tratamentuetan edo parte hartzeko? Bai, guk tratamenduetan ez dugu egin horrelakorik gaixoetan bertan, baina orain dela urte batzuk egin genituen ikerketa batzuk listuan, eta pilo bat zeliako etorri ziren listua ematera. Eta gero, ospitaletan laginak hartzen dituztenean, laginak lortzen ditugu errazki, orduan hori esan nahi du gaixoak interesatuta daudela ere ikerkuntzetan parte hartzen. Eta azpimarratu duzun beste Ainara izan da ez, nolabait ere hau guzti hau elkarlan baten ondorioa dela, alde batetik Euskal Herriko Unibertsitatea aipatu dugu, Bartzelonako Unibertsitatea ere bai, Chicagoko Unibertsitatea ere bai, hemen argi dago, pausoak emango baldira eta garapenak bere bide egingo baldin badu, elkarlan hori ere garrantzitsua eta ezinbestekoa dela. Bai, guztiz garrantzitsua eta guztiz ezinbestekoa, batez ere gauza desberdinak egin nahi baituzu. Zuk zure ideian baldin bazaude eta bide berdina jarraitzen baduzu denbora osoan, baina pizkat berrikuntza ekarri nahi baduzu edo idea desberdinak edo pizkat batzutan ez soroak, beste batzuen ikuspuntua behar duzu, esperientzia, eta hori, guk hemen daukagu hau, beste batzuek igual daukate beste hau, eta nasketa, emaitza ona, normalean emaitza onak ekartzen ditu. Aipatu dugu lehen ere, Ainara, nolabait ere hemendik aurrera egiteko eta beste faktore batzuk ere kontuan sartuko liratekeela, honek garapena izango du, baina zuei ikerlari bezala, onainoko bide honek ematen dizue modurik beste ikerketa lerro batzuk abiatzeko edo beste ikerketa lerro batzuetan sakontzeko? Bai, noski. Naiz eta hau konkretuki hemen gelditzen bada ere, badakigu ez, marka ORN-ean dauden marka hauek aldatzen edo kentzen edo jartzen, beste gauza batzuk ikutu alditugula. Hor badaukagu, kriston gai handia ikertzeko. Edo, ez dakit, azkenean ikerketa bakar batetik 1000 ideia berri sortzen dira, baina berriz ere betikoa dirua behar dugu ideia horiek garatzeko, orduan proiektuak agian idatziko ditugu 10.000 eta 10.000 horietatik 2 lortuko dute finantziazioa eta garatuko ditugu edo ez. Pena litzateke horrelako lan mordua egin, horrelako ikerketa lerro pila martxan jarri, eta gero baliabide ekonomikoen gabeziagatik bidean geratu behar izatea. Ainara Castellanos Rubio, biologian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko genetika, antropologia fisikoa eta animalien fisiologia saileko ikertzailea. Mila esker, bigarren kafera hurbiltzeagatik eta glutena eta antura honen inguruan konponbidea karri lezakeen azido honen ingurukoa kontatzeagatik. Mila esker zuei. Eskerrik asko Ainara Castellanos agurtu dugu, goizeko 10:45 minutu eta bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean, protagonista gehiagoren bila. Keep calm and bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta naiz irratian. Ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz
irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Atzo hasi eta igandera bitartean luzatuko da Hilbeltza Euskal Nobela Beltzaren astea. 10. ekitaldia du aurtengoa eta urtemuga borobil horrekin bat eginez, 10 izango dira guztira egun hauetan bertaratzen direnentzat prestatu diren ekintzak. Solasaldiak, proiekzioak, ibilaldiak, bertso saioak, eskaintza oparoa prestatu dute datozen egunetarako baztan aldean, eta guk antolakuntzako kide den Alberto Atxa dugu telefonaren beste aldean, ekimenaren inguruan hitz egiteko. Egun honeta ongi etorri, Alberto? Eskermile, baita zueri ere. Bueno, esan dugu, Alberto, atzo ekintzen iotela 10. Euskal Nobela Beltzaren asteari, konta iguzu, zer moduz joan zen lehen eguna? Da, beti astelenian azten dugu astia, eta normalian beti lehenengo eguna, gure beka irabazi duen bateren bateri eskaintzen diogu, eta, aurten 6. bekaren aurkezpena izan dugu, eta primeran joan zen, oso ondo. Beñat Irastorza ugalde izan zenuten, eta Arrizkungo medikoaren etxean, esan duzun bezala, 6. Hilbeltza bekaren irabazlearekin solasaldia izan zenuten. Alberto, atzokoak pasata, aurrera begira jartzea tokatzen da, eta gaur nolabait ere, izango du, atxeden eguna edo izango duzuela, izango dituz, ziurrenik etxe barruko lanak egin beharra kanpora begirakoak ondo prestatzeko, baina biharkoari begira, bihar urtarrilaren 24an, asteazkena, Eusebio Erkiaga, Arranegitik bertze auzo batzuetara, Miren Agur Meaberekin solasaldia izango da Añizko Mendiarte elkartean, arratsaldeko 7etan, eta Alberto Eusebio Erkiagaren inguruan, irakurri dugu, idazle lekeitiarra izan zela, olerkiak egin zituela, baina eleberrigintza nabarmendu zen batez ere, eta nolabait esan diteke, ez dakit, akaso titular handiegia da, baina genero poliziakoa Euskarara ekartzen aitzindarietako bat izan zela? Egi esateko, beti azkena klasikoei eman diegu, edo ezkeni diegu, eta orain arte, klasikoz, neko ondo ornituta ongera, Jose Antonio Loidi, Mariano Izeta, Gotxon Garat, Etxo Minpeidien, Xavier Gareño, Jon Mirende, baino, pentsatzen genuenian, klasikorik ez zela geratzen, nun agertzen zaigu Eusebio Erkiaga. Eta egizateko, momentu honetan guk geuk ere ezakigu gehiegi ere berari buruz. Niretzako sorpresa bat izan da, eta zei gaude, Miren Agur Meabek zer kontatzen digun berari buruz eta beringurukoari buruz. Eta horregatik ezin dizut esan poliziakoa den, beltza den edo zer den, baino bentsat Miren Agurrek esan zigun bezala, beltzetik badator asteazkena ere bai. Osea, horren esperuan gaude irrikan. Beraz, biharko sai horretan argituko dugu, Eusebio Erkiagaren ingurukoak, esan da bezala, Añizko Mendiarte elkartean izango da arratsaldeko 7etan, eta ostegunari begira jarrita, Alberto, hau jada nolabait ere liburu berriago baten inguruko saioa izango duzue, Irati Jimenezek, Jon Alonso elkarrizketatuko du, Carballo Euskadin liburuaren inguruan. Hala da, Jon Alonsoren azken liburua, Jon Alonso gurekin harreman oso handia du, eta taldean asko maite dugun idazle bat da, gainera aurretikan ere, gurekin argitaratu zuen liburu bat, amaiur bat urteero, Hilbeltzaren eskutikan argitaratu zuen, eta kolaboratzailea ere badugu, pixka bat, era batera bestera hor Iruña aldetikan, beti beti lanutzeko prest dagoena, orduan, oso gustora gaude, bere liburua aurkeztearekin. Egizateko gainera, normalian guk ostegunetan ez dugu zer egiten, jai egun hartzen dugu, eta urten, zuk esan duzun bezala, 10. urtea izan da,
pentsatu dugu ondo legokela 10 ekitaldi egitea, eta orduan 10. osatu dugu Jon Alonsoren liburu honekin, eta ze kontatzen diguten, bai bera, eta orduan, eta Irati Jimenez, noski, eta liburua, Gezu Carballo zea da, pertsonei bat txertatu duena Jon Alonso, hemen Euskadin, eta bere errezetekin eta bere gauzekin ikusiko dugu zer esaten digun. Hori da, liburu irakurri dugu, eta nolabait esateko 2 novela batean biltzen dituen liburu bada, baina hortik aurrerako spoilerrik eta azalpenik ez dugu emango. Bueno, Alberto, aurrera begira ostiralean ere hortxe izango duzue, Mirande film bat egiteko zirriborroa dokumentala, Josu Martinez zuzendariarekin berarekin gainera, solasaldi egiteko aukerari izango da. Hori da, nun baitu bakau. Jon Mirande euskal idazle oso famatu eta gore ipatua da, baina baita ere oso kritikatua, ertz askotako idazle bat, eta orduan nor zen Mirande bera, galdera hori egin zion bere buruari Josu Martinezek, eta horren peskizan azkenian bukatu zuen pelikula bat egiten, Mirande film baterako zirriborroa. Eta orduan, pelikula horretan, Jon Miranderi berari ematen dio hitza, pertsonai baten bitartez, aktore baten bitartez, jartzen du aktore hori Jon Miranderen larruan, eta berak hitz egiten digu eta kontatzen digu, bere bizitzako hainbeste pasadizu eta hainbeste gertakizun, eta gero, agertzen dire baita ere, bera ezagutu zuen ezagutu zituzten batzuk ere bai, pixka bat ere komentatzen, eta filma interesgarria da, eta ze kontatzen digun Josu Martinezek film horrei buruz. Filma aski interesgarria, eta Donostiako zinemaldiaren aitzakian elkarrezketatu genuen Josu Martinez, ikusteko aukera izan genuen, eta zalantzari gabe, arantza eta arpin asko dituen pertsonaia aski ezagun, eta eraberean, ez ezagun xamarrare baden Miranderen mundu ikuskera horretan murgiltzeko lan zoragarria, benetan gomendagarria hemen ikusi dugunon aldetik behintzat, Josu Martinezen lan honekin ere bat egitea, bai. Eta Alberto, asteburuari begira jarrita, nolabait ere, mai inguruak eta liburu aurkezpenak bai, baina isialdirako tarte ere bai. Esan nahi dute, bazkaria, bertso saioak ere bai, denerako dago, hilbeltzan. Bai. Hombre, asteburua da guretzako, jende gehien etortzen den momentua, eta ekitaldi gehien egiten aldituguna baita ere, orduan lagun bata bete-betia bitzen dugu, zuk esan bezala, mai inguru batekin hasiko gara maiketan Lizondoko kulturetxian, Lizondo Bastango kulturetxian, adizkunenean, Zorgine Iza, Euskal Herrian du izenburu bezala, eta hor, ikiko ditugu, Joain Azpaul, Amaia Nausia eta Zizko Urmeneta, eta bakoitzak, nunbait espero dugu, eta horregatik pixkatera aukeratu dugu, Zorgine Iza horren ikuspuntu desberdinetik pentsatzen duten edo ikertu duten pertsonaiak dira, orduan, espero dugu pixka behien arteko ere, ala moduko, idea trukatek eta espero dugu, dana honetik joango dala, eta ze moderatzaile bezala anez laba dugu, eta horrek lanak egiko ditu, 3 ikuspuntu horiek nolabait uztartzen edo bideratzen. Gero, horren ondoren, urtero, Baskari aukitzen dugu, Baskatzera joaten gara erratzuko elkartera. Baskari hori, nola elkartiak mugak ditun, normalian, 70 pertsona, 12 pertsona sartzen gara, eta urtero bezala, txartelak ezalgai ipintzerako denbora oso gutxian agortu dira, osea, ez dago modurik horrera apuntatzeko, eta horren ondoren, liburu aurkezpenak egiten ditugu. Egi esateko, aurkezten ditugun liburuak, noski ez dira argitaratu diren guztiak, ze gure sorpresarako urtetik urtera, esan genezake, liburu gero eta gehiago ari direla sortzen, hemen Euskal Herrian, novela beltzen inguruan dinot,
Eta, aurkeratu inbar izaten ditugu, liburu aurkezpenak luzatzen balin badira, aspergarria sortatzen dira, ez? Orduan, 3 bat edo aukeratzen ditugu, sortu diren guztietatik, eta aurten aukeratu ditugu Ernesto Praten Mendeku eskubidea, Mikel Begoñaren 3 etxe Santa Monikan, eta Xavier Lazaren Ura ez baita beti gardena. Orduan, 3 horiek ukiko ditugu hemen, eta, Patxi Larrion izango da, pixka bat behaien aurkezpena ingo diguna, eta pixka baita ere behaiekin nola pixka solastuta horrela, nahiz eta gero, jendiak ere, publikoak beti aukera duen, nahi duena galdetu edo komentatu edo hori, ez? Eta gero, hoien ondoren, zeiterdik aldera, susmargarrien gaua. Hori, hau da, pixka eta ezukeko leheno komentatu duzun bezala, izialdirako daukagun ekitaldi bat, ez? Oso arrakastatxua izaten dana, eta, joko bat edo jolas bat proposatzen da, ez? Beti ere pixkat beltzarekin zer ikusi duena, eta tabernaz taberna, hor erratzun 4 taberna ditugu, zorionez, eta orduan aukera ematen digute, tabernaz taberna, joko hori garatzen joateko, eta noski batzuk parte hartzen dute, beste batzuk ez, baina danak nahazia nola dabiltzan, azkenian danak parte hartzailea bihurtzen dira, ez? Edo parte hartzaile edo lekuko bezala edo ikusle bezala. Eta horrekin larun bata amaitzen dugu. Gero igandia dator, igandia ere goiztian urtero itzuli beltza deitzen diogun pixka mendi buelta bat edo esan dezakegu, egia da mendira ateatzen gara, baina ez dugu hola mendi egiten dugu paseatxo bat edo zein joateko modukoa, eta hor, histori bat garatzen joaten gara, narratzaile bat, aktore batzuk, musika ere tartian egoten da, eta orduan, hor, sorpresa askoko, ipuin bat moduko bat egiten dugu, ez? Eta izateko hori ere oso arrakastatua izaten da, jende aldana biltzen zaigu. Eta hori, eta bukatzeko, arratzaldean beti ekitaldiren bat egiten dugu, edo musika aldetikan, edo bertsoen aldetikan, edo poesiakin lotuta eta horrela, eta horretzen bertso trama bat pentsatu dugu. Eta orduan, nire Ibarzabal, Aiala Martin eta Saioa Alkaitza izango dira bertsolariak, gai jarretzailea Amaia Agirre, eta Amaia Agirrena izango da balana, hori, beltzian, ekitaldiari izu gar irrizko bertso saioa, ari diote izena, osake izua izango da, garra ere bai, eta irria ere bai pentsatzen dut. Eta nola moldatzen diren 3 bertsolariak Amaia Agirrek jartzen dien erronkarekin. Eta hori, horrekin akitzen da gure aste beltza. Guk ez genuen hobeto azalduko, Alberto, ezin hobeto azaldu diguzu, guri geratzen zaigun bakarra da, jendeari bertaratzeko gonbita luzatzea, plana ederra da, gitarra zoragarria da, paraje ederretan egingo da gainera beti bezala, beraz, gure aldetik entzulai, gonbidapena luzatzea besterik ez, eta zuri eskerrak ematea, Alberto, hilbeltzaren aurtengo ekitaldiaren nondin orakoak agertzeagatik. Bale, zuei bai, eta zuk esan bezala, nik ere danei gonbidatzen diet, gainera egia zateko, publikoia, pixka bat, finkoa eta dana dugu, batek probatzen duen ian asteburu bat hemen, gero urtero errepikatzen du. Eta orduan, horregatik lazai etorri, seguro primeran pasatuko dezuela, aintzule guztiok, eta dana konbidatuta zaudete. Zalantzarik gabe, Alberto Atxai, Beltza Euskal Novela Beltzaren asteko antolatkuntzako kidea, mila esker, eta laizzer arte. Hala, jo. Agur eta gubagoaz korrika eta presaka Naiz Irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, 11 minutu bat diren honetan, Zurin Iglesias lankidea antxe dugu, Zurin, egunon?
Egunon guztioi, Iñigo Urkullu lehendakariak iragarri du Guggenheim Museoaren patronatua osatzen duten kideek hausnartzeko 2 urteko tarte bat hartuko dutela Urdaibain egitekoak ziren museoaren proiektuarekin zerrekin erabakitzeko. Ikusteko dago norabide aldatzeko bidea ote den ala hauteskundeak igaro arteko arnasa hartzeko den. Astearte goizean Itxaso Atutxa Bizkaiko Buru Batzarreko presidentea Radio Euskadin izan da eta bertan irmoki ezetz erantzun dio kazetariak egin dion galdera honi. Guggenheim Museoaren proiektuak gelditu edo oztu egingo da? No, absolutamente no. Hori ez ezik, euren hasierako asmoetan aldaketarik ez dagoela nabarmendu du. Por lo tanto, no solo no se paraliza, sino que lleva el decalaje que ya estaba previsto desde el principio. Horrez gain, galdetuta aukerarik badagoen proiektu aurrera ez eramateko, adierazi du uste duela zaila dela ondo ez amaitzea. Bueno, pues imagino que si todo ese desarrollo no se puede llevar a cabo por alguna cuestión, quizás sí, pero mientras tanto, ahora ya empiezan las primeras modificaciones urbanísticas que después llevan además a consultas públicas, hay que hacer también participación popular, en fin, no sé, yo creo que todo eso en 2 años es difícil que no vaya a terminar bien esto. Astelehen honetan egin du iragarpena Iñigo Urkullu Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariak. Guggenheim Bilbao Museoak patronatuaren bere azken bileran finkatu egin du 2024-2025 2 urte hauetan 2 urteko epealdi bat eman egin dio bere buruari Guggenheim Bilbao Museoak bere plan estrategikoa garatu egin ahal izateko. Jaurlaritzak eta Bizkaiko Aldundiak 2 urteko epean erabakiko dute Urdaibaiko Guggenheimari argi berdea eman edo ez, hau da 2024 2025-era. EAJak Bizkaiko Foru Aldundiaren eskuti bultzatu du oposizio handia eragin duen proiektua. Bestalde, nazioarteari begira, Israeleko 21 militar hil dira Hamasek inguruan zegoen tanki bati misil bat jaurti ostean. Astelehen honetan izan da Gazako zerrendaren erdigunean. Israel Gazan sartu zenetik, Israel hildako gehien eragin dituen ekintza da. Daniel Agari, Israelgo defentsa indarren bozeramaileak adierazi du Israeldarrak Gazako kokalekutik bereizten dituen eremuan ari zirela lanean, Kisifumin inguruan. Palestinako miliziano talde batek RPG tanken aurkako misil batek erasotu du, gertu zeuden minak aktibatuta. Minen estandak beste lerketa bat eragin du inguruko 2 eraikinetan eta militarrak han zeudela eraikina erautsi eginda. Agarik baieztatu du ikertzen ari direla ea lerketa hori eurek jarritako mehatzengatik ote den. Joan den urriaren 7 gutxienez Israelgo 555 militar hil dira, horietako 200 zerrendako inbasioan parte hartzen ari zirela. Palestinako ilargi gorriak bestalde salatu du astelehen honetan Jan Yunisen duen egoitza bombardatzen ari dela Israelgo armada. Palestinako agintariek 25.000 hildako zenbatu dituzte Gazan eta Zisjordanian ia 360 iritsi da kopurua. Bestalde eta bukatzeko trafikoaren xehetasunei dagokionez, ibilgailu askoren arteko istripua izan da Bizkaia 637 errepidean Leioan, Erandioko norantzan, Erreibait itxita dago eta autopiak eta daude. Istripua duela ordu bat izan da, esan bezala, Bizkaia 637 errepidean Leioan, Erandioko norantzan, beraz, erne ibili Erreibat itxita baitago eta autopiaketak baitaude. Bestalde, orain dela ordu bete ere 2 ibilgailuen arteko istripua izan da A8 errepidean, Abanto Zierbenan, Irungo norantzan, kasu honetan 2 errei itxita daude eta autopilaketa dira. Beraz, erne ibili ere A8 errepidean, Abanton, Zierbenan, Irungo norantzan. Horixe beraz esan beharrekoak eta oraintxe bigarren kafearen eskutik, lankideen eskutik usten zaituztet. Eskerrik asko Zurine Iglesias, aurrera goaz hementxe bigarren kafean, segituan Arkakusu izango dugu gurekin. Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat, respires lentament. Un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present, que jo no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. Escriurem que tot no va ser fàcil,
Cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Eta gaur ezkoaz Iruñerrira, gaur ezkoaz Reinuaren erdigunera, gaur bera etorri da gurera, bera da Tolosan, eta gutxitan izaten dugu aurrez aurre, besarka da guzti. Arkakuso, egunon, eta ongi etorri bigarren kafearen laborategira. Egunon. Zer modu zaude, hau etzekin jendeak edo bai, igual, eske filtratu duzu nun baitetik. Ez dut ino jarri, beraz, berez? Hemen indiok ere zondo, ara, Arkakuso bertan, ona, bai, indiok ere ondo arizea. Hortxe gonden outfitarekin ez beti, Twitchetik edo Twitterretik, isatik. Twitter. Bai, igual isa mantentzea hola plantean du bezala ez da gauza txarra, ez? Izen bezala. Twitter, ez? Bai, Twitter mantentzea hori da. Bai. Nik aurrekoan esan nuen, Twitter deitzea, txuri beltzeko telebista bezala ote zen, baina esan ziaten ez beraz. Urdina, en todo caso. Ufa. Mikrotik kanpo bota dituenak, eta mikro barruan botatzen ari denekin. Gogorra da horko, Bai, humorearen jaialdi latza daukago garen. Bai, kara harria. Maitu dela ez zaude men nirekin oso ezber gintzaude. Aurreratu dizuegu gaur sarrenan Arkakusiok Operazion Triunfori buruz egin nahi ziula. Bai, nire Erromatar Imperioa da, ez dakit entzule... Zergatik da zure Erromatar Imperioa? Maiz pentsatzen duzulako Operazion Triunfon? Bai, azkenaldian pilo bat, azken asteetan, hasieran ez ninduen engantzatu, baina gero ez dakit, hasieran sartu nintzen eta aurreko ediziotan beti zer egon da. Iruñeko norbait. Egia da. Aurten, zero patatero. Baina badago Martin, dela getxoztar bat, eta egon diren hor intrigekin eta hori, 24 orduak jarraitzen hasi nintzen, ze YouTubeen ikus daiteke 24 orduak ez, baina pixkat euren bizitza ia 24 orduz, eta bai, azkenean nire Imperio Erromatarra da, hain Imperio Erromatarra da, traola eta dena sortu dugula galak jarraitzeko. Zein da? Ote komentatzen. Bai, eta horrekin bereziki galak edo astean zehar gertatzen. Juren da, komentatzen ibiltze ote di hau. Ai, gorra, aste artea, Aste artea, gogorra bai. Bai, baina ondo hori zarete, Bai, falta dago Juri, eta atzo, tartetxo batean gurean sartu zen, eta santzigun bere Erromatar Imperioa zela Gypsy Blanchard. Fitxatuta daukazu? Ez. Gero kontatuko dizuegu. Vale. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un Operazion Triunfotaz ari ginen, beraz, hau da, zure Erromatar Imperioa elkarrekin komentatzen duzue, eta badakit azken astean pixatola jaipa izan da Euskal Herrian, kantu hau eskriureme abestuko zutelako bi parte hartzaiek. Hori da. Ze gainera, eske kontua da, urte hasieran topatu nuela lehiakide baten Kiararen edo Kikiren cover bat jotzen gitarrarekin, Miki Nuñezen abesti osoa katalanez. Eta esan nuen, badugu euskarazko bertsioa. Gainera, Kiara eta Martin oso lagunak dira programaren barruan. Eske, egin behar da, orduan hasi nintzen pixkat kaka ematen eta egiten @noemigalera, Tinet, Rubio eta guzti horiek. Eta ezakit lautxio edo horrela bota nituen batzuk ez ziren asko viralizatu, zer da viralizatzea ez, azkenean oraintxe bertan hainbesteko zenbakiekin, euskarazko txio bat, kasu horretan zen gazteleraz zegoen zuzenduta akademiako zuzendaritzari, eta aurreko astelenean, eman ziguten sorpresa, esleitu zietela biei... Beraz, esan dezakegu Arkakuso zuk sortu duzula hau? Esan dezakegu. Ze gainera, egon nintzen begiratzen ikusteko, noiz hasi nintzen kaka ematen, 2000, azkeneko honen aurreko edizio, pandemia gertatu zenean zegoen edizio horretan Anelukin eta Maialen Gurbindo txika sobresaltoren edizio horretan, ja eskatu nuen. Zegoen txio bat, eskatzen nuena
abesti hau, mesedez, kantatzea. Beraz, Operación Triunfoko antolatzaileen artean edo, bada, egon da momentu esan dutela, hemen dago beste Iruñako pesada hau, hemen astuna neska, txapa eman da, azkenean, egin marko dugu, ja aspertzen ari zaigu, eta holako zerbait, ez? Beste laurren urtean ere berriz idatziko du, eta egin eta pakea. Eta aurkeztu ez, zen nirea ez da abestea, eta ikusiko duzue, nire, eski ezakit esan dudan, aurreko astean uste dutola azkar esan nuela nire aurtengo erronka, zela youtubera, erronketako bat, youtubera astero bideo bana igotzea. Zagertatu zen, arazo batzuk izan dituela igande honetan txartelarekin, ja lortu nuen, baina probestu nuen setapa aldatzeko, estudio aldatzeko, eta orduan gaur izango duzue. Eta agertzen da zati batean, spoiler, ni kakotxen artean... Kantatzen. Bai. Kantatzen. Horrela deitu baldin bazaio. Bai, bueno. Beraz, datorren astean beste estudio bat ikusiko dugu? Ez, eski justu aldatu dut ikusten ez. Bale. Ze kontua da, lehen mikro itzalitazionean kontatu dizuet oposaketak ikasten hasi naizela, eta orduan behar nuen espazio bat behintzat ikasi alizateko. Orduan egin dudana da Twitterren argazkiak jarri nituen, nola geratzen den ikusteko. Beraz, ez da atzekoa, ez da jendeak kamararen bidez ikusten dudana, baizik eta nik ikusten dudana. Lertuta. Hemen ari gara atzoko oteko galaren, 8. gala izan zen? Hori da. Vale, hortxe moztu dute, nola zaindu gintuzun naztu gabe. A ber, nik ez dut jarraitu Operación Triunfo, ez entzun, orain arteko ezer, baina inguruan gauzatxoak entzuten ditut. Esan didate, a ber, zein da nungoa, Kiara nungotarra da? Menorkakoa. Eta Martin? Getxoztarra. Vale, esan didate Kiarak hobeto auskatzen zuela euskera Martin, imaginik baino, hori esan daiteke? Auskatzea baino gehiago zen, nik uste dut falta zitzaiola Martini gehiago, jartza boligrafo bat hortzen artean, eta horrela... Vokalizatzea Bai. Eta nik uste dut, azkenean Martinen dako ere gogoak zituela euskaraz kantatzeko. De hecho, astero egiten dute horrelako saio bat lehen egiten zutena Galata ondoren, orain ostegunetan egiten dutela, eta jendeak bidali ditzazkela bideoak, bide batez hori gogorarazten dit, bideo bat grabatu behar dudala bidaltzeko, ze aurreko astean berandu iritsi nintzen, eta galdetu zioten ze abestik kantatuko luken euskaraz aukeratzerik izango balu. Eta kautaren bat. Hala? Ai, ba? Bai. Kauta. Bueno, hemen gertatzen dena gauza bat. Izaro bizkaitarra da. Baina zeta oso ondo auskatzen du. Oso batuatik ari da hemen. Amaitu dela ez zaude nirekin oso ezberdin zaude. Kajoi baten gorde dituzuk abesten zenizkidan nota. Zenizkidan zeta pilo bat dago horte zetak, eta esango nuke, Martinek, bere euskalkian ez dituela horrela ahoskatzen, eta horrek duela eragina, ez? Ez da bestetik. Bai, baina nik esan dizudan, falta zaio ahoskatzeko ariketak egiten. Teknikoki ere, igual Manu Gigsek edo zein da oraintxe kantu irakaslean, zein da bil kantuan? Mamen Marquez vocal coach. Mamen Marquez vocal coachek, MMBzik esan marko dio aizu, kantakeran igual, auskera, bizkat falta zeizu, hori da esaten ari zarena. Akaso. Baina, esan beharra dago biak salbatu zirela, pasarela gurutzatu zutela, eta horrela anekdota bezala, estenografian jarri zizkieten kubotxo moduko batzuk, bakoitza letra batekin, eta frontalean ikusten jartzen zuela eskriurem, eta bueltan jarri nahi izan zuten euskeraz, eta jarri zuten taidatzi. Taidatzi? Taidatzi.
Recordant tots aquells dies, no la sang d'un indossun es troba bé. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure. Bueno, hoxe Operación Triunfo que eman digun momentu txoa. Aipatu behar da, bai Manu Gisek eta Noemi Galerak eta baita Txenoa dela aurkezlea aurtengo edizioaren aurkezlea negarrez. Negarre egin zuten. Bai, eta Miki Nuñez joan zela bisitatzera, eta nik uste dut Martin zeola esperoan Izaroren bideo bat jartzeko, bueno, Miki ere zegoen super emozionat. Eta Izaro noiz joango da bisitan? Ezakit, baina nik uste dut dela oso gonbidatu ona. Bai, osea, azaltzeko ez, nola hasi zen, nola izan den bere ibilbidea independiente izaten. Bai, telebista saio baten bultzada gabe, eta bar. Ze joaten da, artista bat saio bakoitzera, gonbidatu bezala? Bai, baina gero ere egunero, ia egunero badituzte bisitak. Orain arte gehiena... Galatik aparte. Bai, gehiena egin dute lehiakide hoiekin. Eta izan dira oso interesgarriak, eta baita Samantha Hudson joan zen, adibidez. Aha. Oso interesgarriak. Ikusiko dugu, igual Izarok ere bueltaska egingo du bertatik, eta kontatuko dugu, hemen bigarren kafean, baina idazteari buruz, irakurtzeari buruz, aritu behar dugu jarraian, ezta? Bai, zein da zuek irakurri duzuen azkeneko liburua, gogoratzen duzu, La bankada bat ezela sartu zeitzure galdera. La bankada? La bankada. Ni orain ari naiz bat irakurtzen, Un buen padre izeneko liburu bat, novela beltza, ni oso novela beltza. Uste nuen aitatasunerako prestatzen agitzala? Eske, oparitu zidatenean pentsatu nuen, hemen baten batek hau mezu bada, mezu subliminala da, edo zer da hau. Eta ondo. Gustora. Bai, ni novela beltzak engantzatze baldin man hau, bi arratsaldetan irakurri dezaket. Hau ladroila hundi xamarra da, bi arratsaldetan ez dut irakurriko, baina... Lautan irakurriko du. Hortxe. Ba, nik egia esan, pixkat, barra ingo diazue, baina irakurri dudan azkenekoa, 3.3 norabide da. Egia esan, azken zatiari oraindik falta zait, baina banoa pixkat Josu Iztuetaren entrevistak, ari gara Josu Iztuetarekin 3.3 norabide errepasatzen, eta orduan, lehenengo kolpean Oslo norkap egin genuen, nik ja horre hartu diot Piraguaren zatiari, Oslo Helsinki, baina oraindik biziletakoa falta zaigu, eta hor ere oraindik murgilduko naiz. Ikaragarri interesgarria da liburu hau, Euskal Bidaigintzako zutabeetako bat, baina bati burura ideia eroak besterik ez dizkio ekartzen. Nik, dagoeneko pentsatu hau bakarrik egin dute. Eta inguruko dantzan. Inguruko dantzan. Bestalde, etxean daukate Joana, Jon Artanoren azken liburua, eta duela egun batzuk heldu nion, egia esan, errex heldu nion da gustora, hori irakurtzea lortzen badut, irakurriko dut urtarrilean, iaia 2023 osoan adina. Benetan. Urte berriko erronkak. Bai. Ez, bueno, urte berriaren erronkak betetzen ari naiz, zerbait irakurri dut, pelikula dexente ikusten ari naiz, telesail batzuk, beraz, gaitzarri. Baina, tira, irakurle eskaxa naiz gaur egun. Gaur egun eta urte batzutan, ja, nahiko eskaxa. Niri adibidez oso berezia egiten zait, asko gustatzen zait irakurtzea, nire kasuan ere irakurtzen dut nahiko nukena, baino gutxiago, baina ere izan daiteke erronka, gehiago irakurtzeana. Baina, ekarri dizkizuet, bi sare sozial irakurtzen ditugunak partekatzeko, ez dakitzuei, baina niri egin zait superberezia, eta egiten zait superberezia, horrela, gomendatzen ditugunean liburuak elkarri, eta orduan ekarri ditut bi. Lehenengoa izango litzateke Goodreads, dela hola famatuena. Goodreads irakurketa onak bezala, ez? Goodreads. Hori da. Eta da aplikazio bat non bilatu dezakezu irakurtzen ari zaren liburua, eta gero jarri. Irakurtzen ari naiz, edo irakurri nahi dut, orduan joaten zara deskubritzen ere beste nola baiteko irakurketak. Eta behin irakurrita, irakurri egin ditzazkezu reviewak. Vale. Eta jarri ere zenbat kostatu zaizun irakurtzea, eta guzti hori. Orduan gero irakurri ditzazkizu ere besteen reviewak. Claro, hor, gauza guztietan bezala, ere Googleen ze reviewetan ere askotan
batzutan pixkat moldatzen dira, ez? Gustatu baldin bazaizu edo zerbait lortu nahi baldin baduzu, jarri review bat eta doan txupito bat, ez? Adibidez, tabernetan. Bueno, TikToken geroz eta maizago agertu zaizkit, nolabait kexatzen direnak, beti liburu berdinaren inguruan irakurtzen dutela Goodreadsen edo ez dagoela berrikuntzarik eta baita BookTok deitzen den mugimenduan TikToken ere. Eta horregatik... Baina Goodreads mugikorreko aplikazio modura dago. Hori da. Baina, bueno, ordenagailuarekin webgunean webgunetik ere sar zaitezke. Ni bertanago oso interesgarria iruditzen zait, baina egia da agian euskaraz iruzkinak edo reviewak egiten dutenen komunitatea ez dela oso zabala. Eta hori dela eta pixkat beste modu batez antolatutako aplikazio bat dakart dela Paperjale, paperjale.eus. Baina Paperjale webgunean bakarrik dago. Hori da. Mugikorreko aplikaziorik ez dago. Hori da. Eta orduan, hementxe daukagu Goodreadsek ematen diguna, baina modu askeago batean ez, software edo teknologia aldetik eta euskaraz. Eta orduan, oso interesgarria da. Niri falta zaizkit Paperjalen liburuak sartzea, ze gainera Goodreadsekin aserretu nintzen aurreko urtean ezabatu zizkidalako urteko liburu eta reviewak ezagitzen egin nun. Hori ere bai. Eta hori. Baina, bietan aurkituko nauzue, asmatzen duzuen zeizenarekin. Arkakusorekin. Ados. Beldurtu naiz. Bai, nik ere susto galanta rapatu dut juren. Ez. Eta orduan animatzen zaituztet. Ze gainera, bietan ematen du aukera jartzeko urteko erronka. Ez, oraindikan urtarrian gaudela, urte honetan irakurri nahi ditut 23 liburu, 12 liburu, ez, hilabetean bat. Orduan horrekin ere ikusten duzu zen olako garapena. Eta beste ikusten dute zuk ze helburu jarri duzun? Uste dut baiet. Gero hor ez duzuete eta... Bueno, ez dut... Bueno, gu bestela hemen irratian kontatzen ditugu gure helburuak eta gero ez ditugu betetzen. Hori ere egia da. Beraz, antzeko parezidu. Eta lase geratzen gara. Hori ere egia da, beraz. Bai. Aizu Arkakuso, bat zaite oso rutira, Joan, guk agurtu egin bartzaitugu, baina 12etan bukatzen dugu eta zera kafetxo bat hartuko dugu. Elkarrekin. Zuk esan baietz. Bai. Mila esker gaur gurera horbiltzeratik Arkakuso eta tarteka bat olosarako bideo hartzen duzun, Bide batez, ekarri dut gauza bat, baina goiuri ezago, goiurirentzat da, orduan... Bueno, hemen utziko dugu eta pasako da momenturen batean bera. Pasako da, eta, pasako baina... Atzo bisitatxo egin zigun, beraz gaur akaso ere egingo dugu. Baina gehiago, ez da ezer jatekoa, orduan egin dezake unboxinga... Nahi duenean. Aste artean. Vale, baina unboxinga behar dugu orduan, saretan elkar banatzeko. Bai. Ondo da? Arkakuso, mila esker eta laizter arte. Ondo ibili. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Moldetan datoz pertsonak patroi berdinez moztuak zerbait egiazkoa bereiztuko alzenuke haien plan ilun baten panpina. Komunikabideen munduan egin daitezkeen gauzak gehienak eginak dituela esan daiteke gure hurrengo gonbidatuak. Prentsa idatzirako piezak irakurri izan dizkiogu, irratian entzun dezakegu eta telebistan ere saltsa askotan ikusi izan dugu. Urte desente egin zituen Euskal Telebistan arlo ezberdinetan eta besteren artean 2016tik 19 EITBren korrespontxala izan zen Latinoamerikan. Azken aldian ordea, beste zerbaitengatik dabil jendearen ahotan Jon Artano kazetari eta idazlea. Juana liburua argitaratu zuen 2023ko azken hilabeteetan. 2022an Tene Mujika beka irabazi zuen Anderik Ande proposamenaren bidetik ondu du Artanok liburua eta Juana Perea Plata du protagonista. 1927an Bilbotik iesi Bogotara iritsitako euskal familia batean jaiotako Ardibeltza liburuaren sinopsiak berak dioen moduan. Bagenuen gogoa Jon Artano izeta laborategian ikusteko eta proposamenari baiezko emanda, hementxe dugu. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, Jon. Egunon, Julen, da egunon entzulehoi.
Jarri du zorpia arraro xamarra, idazlea zarela esan duenean Julenek. Oitu egin beharko dut, ez dakit, hori kosta egiten da, ez dakit, ez dut uste, ez dakit. Kazetaria naiz, hau kazetaritza lan bada, beraz aurrena kazetaria naiz. Bueno, kazetaria idazle xamar ere bada, gidoi osatu egin behar da egunero irratsaio bat egiteko, eta... Hori ere egia da. Bai, guk takateko mordoa, irratian esaten dit, gehiegi idazten dugu, gehiegi. Irratian esan egin behar da, eta ez irakurri, eta nik lankide esaten dit, ez da gizuek nola moldatzen zarete, baina gure erreakzioan beti taka, hori entzuten da. Egiten dituzu idazleen kontuak? Hau da, kafetegietara joan zuk bakarrik apunteak hartzera, diru asko gastatu boligrafo garestietan, eta noiz behinka asteburu pasa landetxe batera joan giltzapetu eta inspirazio bila. Horiek dira, idazleen topikoak? Bueno, asko ez dela, goiuri elkarrezketate genuen Angel Erro, idazlea, eta harek esan zigun, harek ez dut uste diru askorik gastatzen duenek boligrafo garestietan, harek esan zigun, moleskinerako kuadernoak ematen ditut marka zurikoak. Bida! Ni idazle, berotzen egin naiz, idazle striptiza, idazletzan hasi nintzenean, aurreneko gauza egin nuena izan zen, eta hori kontatu dut, Gara kazetakoek eskatu zidaten artikulu batean kontatu nuen hori, hor hasieran jarri duzu, espalak zen hori ala. Eta hor entzuten zen bateria, dum atzean, espalako bateria nire auzoa da, azpian bizi dut, eta gizon hori musikari izateaz gain, arkitektu ere bada, eta altzariak egiten maizu, beraz arotza. Eta ari eskatu nion, eskriterioa. Idazle bat, idazmairik gabe, eta nik ez nuen idazmairik, eta orduan ark egin zian idazmaia. Hori izan zen aurreneko harria. Ez zegoen hausoz aukeratuta, bestia, eten esan behar da, bagenuen, hori elkarrez eta prestatzerakoan harrapatu dugu, anekdotatxo hori, eta bagenuen horren inguruan hitz egiteko asmoa, baina tira, zuk zer horrik esan duzunez. Jon, esan dugu, saltsa askotan ibilia, ez dakit, saltxeroa, egun ezin handikoa, jakemin handikoa? Igual, ez dakit nola esan. Bueltak eman izan dizkiot horri, batetik iruditzen zait mugitzea bizi garenaren seinale dela, eta nik leku askotan egin dut lan, erredakzio askotan ibili naiz, eta uste dut gertatu zaiden gauzorik eta ederrena, edo bilatu duen gauzorik eta ederrena hori dela. Jende desberdinarekin, da lantalde desberdinetan moldatzea, eta hori mundiala izan da. Aldi berean, iruditzen zait norberak duen onena emateko eutsi egin behar dela lekuan eta iraun egin behar dela, eta orduan hori dikotomia hortan, pixka bat hor nago. Ez dakit, orain, konparazio batera, irratian ari naiz, da oso gustora ari naiz, eta oso zorteko sentitzen naiz Euskadi Irratian dugun lantaldearekin, Faktoria magazina eta oroar. Eta ez dakit, hori, batetik ederra da, batetik bestera ibiltzea, gauza berriak ikastea, eta bestetik iruditzen zait norberatuen honena emateko iraun egin behar dela. Horeka hori ez, bilatzea kaso, leku batean erroak botatzeko zuk esan denbora behar da, baina aldi berean, aldaketa ere, ez dakit, esan duguna ez, ezin egon puntu hori izan ezkero, aldaketa aukera etortzen denean ere horri muzin egitea, kaso ez da erreza izango? Ja, ez da beti nik bilatutako izan aldaketa, baina askotan bai. Zenbaitetan hori lan baldintzen kontuak izan ziren, proiektutan hasi, eta haiek amaitu, edo norberak ikusi, soberantxa edo zegoela, edo... denetik izan da, baina egia da, batetik bestera ibili naizela, hori egia da. Eta disiplina ezberdinetan esan dugu, telebistan, iprentxe deatzean, orain irratian ere bai, telebistaren barruan, gauza ezberdinak egiten ere ikusi izan zaitugu. Elkarren artean zer ikusi gehiagirik akaso ez duten gauzak egiten? Bai, telebistan denetik egin dut, gidoi gintzen aritu naiz, kamera aurrean aritu naiz kultuzko programatan, aritu naiz nahi aina egur jasozuten entretenimenduzko programatan, aritu naiz late showetan, aritu naiz bertsolaritzako hitzetik hortzera programan ere bai, ia denetik bai, albistegietan ere bai, denetik egin dugu. Egurra ipatu duzu, baina batzutan egurra jasotzeko umore egin beharrik ez dago. Gai serio askotan ere egurra gogoz jaso izan duzu, batez ere Latinoamerikan ibili zinen garai haietan ere ez, beti dago. Venezuelarekin bakarrik, Venezuela tema arantzatxua da, arantzatxurik baldin badat, bai horre mantzidan, batek mantzidan egurra, batek baina gehiagok. Baina
ez dakit, horrelako kontuez informatzen aritzen denak ia ezinezkoa du hori ez jasatea. Eta ez dakit, horre ere ez dut gogoeta gehi egin. Esan, bere garaian ez nuen erantzun beharron, ez dakit. Pasa zen eta bego. Laburra Espainetan goxotasuna Sabelien beroa gura. Aipatu dugu, jada Latinoamerikalderako jauzi hori egin dugu, 2016an izan zen hori Jon esan duzu, leku ezberdinetan lanan aritu zarela, erredakzio ezberdinetan, hau jada beste jauzi bat izan zen. Bai, hau ezustean etorritako aukera izan zen, kafe makina bateko konbertsazioan, jakin nuen EITB norbaiten bila ari zela, ara joateko, eta nire harridurarako etzegoen hautagai askorik, eta magaso pixkat horregatik ere bai, aukera eman zidaten, eta egundokoa izan zen. Halako euforia batek hartu ninduen, erabakia hartzean, eta ni aurkeztu eta onartu nindutela jakitean, gero joan aurretxoan bildurrak hartu ninduen, gero hori, behinara joan da, igeri hasten zara, eta egundoko urteak izan ziren, asko ikasi nuen, jende zoragarri pila bat ezagutu nuen, aurrez imaginatzen ezinezkoak diren egoerak bizi izan nintuen, eta bete-beteko 3 urte izan ziren, bete-beteko 3 urte. Korrespontxalaren figura horrek badu, ez dakit, romantikotik ere badu ez izenak berak, hemen bazaude, ez dakit, nolabait ere redakzio batean, lantalde baten babesean, baina korrespontxalitzen zuten dugunean askotan datorkigu, norabait, bakarrik, nolabait ere handik eltzetik babak ateratzera doanaren figura. Eta horretatik ere badu, ni zorionez ez nintzen erabat bakarrik aritzen, kameralari bat nuen lankide, Aimeko Min, bera handago oraindik, Bogotan. Eta beraz, elkarrekin ordu asko pasatzen genituen, eta ordan ez nintzen erabat bakarrik ibiltzen, adibidez, konparazio batea bidaietan eta, baina bestela sarea osatzeko eta norberak atera behar ditu babak eltzetik. Niri kasuen behintzen nik utxetik eraikin nuen dena. Eta hori ez da erraza, eta baina tira, egin genuen, saiatze eztenak, ez du jakingo ez dakit, intuizioari jarraiki eta senari jarraiki osatu genuen, eta orain, idazketari eman egon naizen bolara honetan, Juana idazten, Juana eta nik egin nuen bidaia hartako, handerik hande egindako bidaia hartako kontuak eta paperatzen aritu naizenean, egon naiz osorik neure buruari emanak kastaritza eta ez fikziozko kastaritza lan luzeak idazteaz eta podcast bat entzuten egon naiz, long form izena du, ingelesezko podcast bada, estatu batuetan egiten dutena, eta ale bakoitzen elkarrizketatzen dute iraupen luzeko kastaritzako lan bat, edo ez fikziozko lan bat egin duen egile bat. Izan daiteke dokumental bat, izan daiteke kronika bat, edo saiakera bat, elkarrizketa bat, edo. Eta hor sarritan entrebistatzen dituzte korrespontsalak, eta nirekin zerikusirik ez duen jendea da. Beste eskarmentu batekin, beste ibilbide batekin, beste jatorri batekin, beste leku batzuetara joan da. Baina badaude gutxien espero duzun jendearen ahotan entzuten dituzun egoerak, eta esan duzu, ostra, neure hono, hortan, nora joa arrastorik gabe, aztarrenik gabe, erdi eskean denei, zeure sarea osatu behar duzulako. Ara, telefono agendan zenbakerik gabe iristi baldin bazara, zeuk hasi behar duzun mugitzen, albisteak topatzeko eta sarea sortzeko, eta hori, geure lana hango errealitatea kontatzea da, eta gogorra da hori, baina ederra ere bai. Latinoamerikarako korresponsalia bat da, zuk egin zenuena, eta Latinoamerika herrialde asko eta lurralde zabal xamarra, eta horre bada erronka, horrelako espazioan hitz, komplexu eta handi batean bi astea den ezagutzeko aukera ere ematen ez duenean, ez?
Eta ez zidan eman, eta nire arranguretako bat, eta nire frustrazioetako bat pikin bat hori izan zen. Ez nitzela nik nahiko nukeen, da nire ustez behar nuen adina mugitu hainbat arrazoiren gantik. Luze joko luke horiek aletzeak eta komplikatu da, eta denak ez dakizkit, baina kontua da, enitzela nahi aina mugitu. Ez Latinoamerikan, ez da Kolombian bertan ere, Kolombia ez du nik asmatu hori, sarritan esan hori da errepublika asko direla, errepublika bakarraren barne. Eta arrakalarik eta handienetako bat, seguru asko da, hiriburua edo hiri handiak, Medellin, Cali, Barranquilla, bat Bogota eta landa eremuaren artean. Eta gauzak generalean landa eremuan gertatzen dira. Kolombiako gatazkari pixka bat hango berri baduenak gatazkari lotuta burura etortze zaizkigun gertaera larrienak eta horiek landa eremuan gertatzen dira. Eta landa eremura joateko hartu behar duzu hegazkin bat, joan behar duzu hiriko eskor batera, gero errepidez egin behar duzu ordu batzuk, gero trotxaz esaten diote mendiko bide txurrei eta egin behar duzu lur orotariko ibilgailu baten beste ordu mordo bat, edo kanoa baten ibaian, eta bueltan bi egun behar dituzu, bi egun terdi, albistea gertatzen ari den lekura. Hurbiltzeko. Bakarrik iritsi egin zara. Gero kastaritza egiten hasi behar duzu. Eta beste hainbeste da itzultzeko. Ez da oso errentagarriak akotxa artean, agian zu informatzen nahi zaituen medioarentzat eta hori izan da arrazoietako bat seguru asko nik nahi aina ez mugitzeko eta hango kazetari beteran honik gaina ezagutzeko zoria izan nuen, egiaren batzordeko kidere egin zutelako, Kolombiako kazetari errespetatuenetako bat zen Alfredo Molano, ark esaten zuen herrialde hartan kazetaritza asto gainean egin behartzela, mendi bidetxurretan. Eta nik hori gutxisko egin nuen, sentsazioa nuen, eta pixka bat, kontukitatze bat izan da liburua horrekiko. Agian korresponsalia bat norbait buruan kokatzen duenean, bururatzen duenean edo luzerako ere den zerbait ikuskatzen du, eta gero, zure kasuan 3 urteko espazio bat izan zen. Ez dakit hasieratik bazenuen zuk jaion buruan, hau gutxi gara bera horrelako zerbait izango da, joan eta ikusiko dugu, ondoren gertakariek pixkanaka pentsarazi zuten Euskal Herrirako buelta, nolako izan zen hori guztia? Ez, hasieran, behintzate, normala denez urte beterako edo idea gutxienez baduzu eta nik gehiagorako ere, gainera oso garai berezian joan nintzen, ni iritsi nintzen 2008ko irailaren 11an abiatu nintzen hemendik eta Kolombiako estatua, segun zeinik galdetzen diozun, gobernua, Kolombiako estatua eta FARC mende erdiz gerran aritutako bi alde horiek bake akordioa sinatzea zeuden. Mundua zegoen Kolonbiari begira orduan. Eta ez hori bakarrik. Gero, bake hori sinatu zuten, hil hartan bertan, eta gero plebizitu egin zuten, eta herritarrek errefusatu egin zuten, aukera hori, eta gero, ez dakit horitzen duzuen, gertaera segida hori dana, gero bakearen Nobel saria eman zioten Juan Manuel Santosi, eta alako konpontxo bat egin zuten, aurrera ateratzeko, eta oso une berezia eta oso abiada bizikoak izan ziren hilabete haiek. Eta ez bakarrikan, han iritsi berritan, Kolombiakoa baritu zegoen tartetxo batean Fidel Castro hiltzen. Orduan, izan zen oso arrapalada bizian joan ziren aurreneko hilabete haiek. Eta gero, urtez urte joan nintzen, eta neure gora beherekin, denok geure jardunean ditun moduan, agian ez nuen hain epe luzerako eta estrategiarik eta pentsatu, beti izan naiz ni berantiarra, bizitzan egin dituen gauza gehienetan eta horretan ere bai. Horre gertatzen zen ni 36 urterekin joan nintzela ara, ondoari baldiman ez dakit buruz egin ez, eta masei, ez dakit. Behintzat kontua da, nire kolega gehienak, inguru marian nituen kazetariak, nirekin lanean aritzen zirenak, eta lanetik kanpo ere bai, keintxuna ni baino desente gazteagoa zirela, ni baina askoz eskarmentu handiagoa izan arren da, hori pixka bat bazen xelebrea. Haiek bai, haiek gehientsuenek jarraitzen dute, baina, ez dakit, nik sentitu nuen zela itzultzeko garaia, eta horrela izan zen. Gero itzuli naiz.
Itzuli naiz. Kazetariak amesten du askotan arnas luzeko kazetaritzarekin. Tira, izango da, arnas motzean ere eroso dabilenik eta kazetaritza hori gustoko duenik, baina askotan goratzen da, ez, arnas luzeko kazetaritza. Horrelako lan batek, korrespontsalia batek ere, ez du, akaso norberak nahi luken bezain arnas luzean jardutea albidetzen beti, eta akaso eskuartean duzun liburu hau bada, ez, arnas luzean aritzeko, lehen aipatu duzu, hiriburetatik urruntzerako gabezia horretan nolabaite alako pakea sentitu duzula lan honekin, akaso arnas luzean aritzeko aukera ere eman dizun lana badaion? Bai, badira korrespondsalak eta kazetariak, pieza luzeak eta idazteko aritzen direnak. John Lee Anderson elkarrezketatzeko aukera izan nuen Venezuela, harrek New Yorkerrentzat egiten zuen lana, okerrezpa naiz, eta mordoa ez tekitzen bat, dolar batzuk ordaintzen zizkioten hitzeko edo. Diru mordo bat ordaintzen zioten erreportaje baterako. Gizon hori mugitzen zen, eta harrek horrelakoak, eta gero liburuak, baina gehienak, 197 ari dira, egunekoarekin, eta entrega epe egin itota, eta zenbaitek, ni baino doatsuagoak eta gaituagoak izango dira, biztan denez, lan hori egiteaz gain, liburuak idazteko da beta ateratzen dute, eta dokumentalak egiteko nik ez. Eta nik eten bat behar izan nuen, baina bai, horri erantzuteko zera ere bada. Nik pentsatzen dute berez kaztaritzan funtsean dagoela edo egon beharko lukela empatiak eta historia kontatu behar dizunari begiratzeko modurik eta onena ez da leku batera joan eta handik biegunera berriz hegazkin hartu beharra. Hori bapatekotasuna behar da, kastaritza egiteko, zenbaitetan ezinbestekoa da, baina beste hau ere behar da gauzak pixka bat beheragotik eta hobeto ulertzeko eta sustraietara joateko. Beste hori izan zen akaso, Jon, handerik hande proiektu edo bidaia hori? Bai, era bat horren bilako zerbait izan zen. Eta bai, kontukitatze bat edo pixka bat nire antziak eta horiek bideratzekoak, ez bakarrik korrespontsalian pilatutakoak, lehendik ere banuelako aitortu gabeko desio hori idazten ahalegintzekoa eta kazetaritza egitekoa, eta gero hori 3 urte manituen han korrespontsal, baina nik enintuen ezagutu, enituen zapaldu garai hartan konparazio batea, ez Ekuador, ez Bolivia, ez Peru, eta banuen horietan ibiltzeko gogoa eta grina, eta banituen historia batzuk begiz jota, beste batzuk bilatu egin nituen, eta horregatik erabaki nuen nire lanean eszedentzia bat eskatzea eta diseinatzea bideia hori, eta hori izan zen nire apostua, eszedentzia eskatu nuen, eta tene musika beka ere begiz jota nuen, eta eskatu nuen, da nire proposamena aurkeztu nuen, da hautatu zuten, eta bai, horri erantzuteko nire modua izan zen bai. Handerik hande proiektu horretan, esan duzu, bidaia bat, herrialde ezberdinetan, historio batzuen harimutur batzuk bai, bazenituen, baina pentsatzen dut, bidaia horretan, beste mordoska bat ere zakuan sartuko zenituela. Bai, nik eszedentzia hartu nuen iraila hasieran eta lanean hasi nintzen, eta orain urrena kontatzen aritu nintzen, eta 28 edo elkarrezketa egin nituen hemen eman nituen, nik irailan hartu nuen eszedentzia eta otsailaren hasieran abiatu nintzen Amerikara. Eta bitarte horretan lanean aritu nintzen, eszedentzia hartu da, baina neuro ikasara lanean da ari nintzen, hori, zuk aipatu dituzun harimutur horiek bilatzen, horietatik tiraka, eta automobilarekin 1000 kilometro barrena egin nituen, hemen batetik bestera, elkarrizketatu eta historia bila, eta gero ara joan nintzenean horietako batzuk oso emankorrak izan ziren, beste batzuk ez, beste batzuk bidean aurkitu nituen, batzuk nahi eta iaia obsesinatu ere bai hau atera behar diat, eta gero ara joan da aztarrenik ez, baina bai, gutxi asko hemendikan eraman nuen halako ideia bat, eta nik handerik hande proiektu horretan nahi nuen handeek zeharkatzen dituzten herrialde guztietan ibili. Herrialde horiek 7 dira, Argentina, Chile, Bolivia, Peru, Ekuador, Kolombia eta Venezuela. Eta Venezuelara enintzen iritsi, baina besteetara bai, eta denetan nituen historiaren bat edo bi begiz jota, eta
banuen, beraz, bide horri bat, eta hori jarraitu nion. Eta gero beka, esan duzuten emojika, beka hori ere bazenuela, nolabait begiz jota, horre berak ere jada, astapeneko itxura mate hori edo mugatzen du, ez da, esan edo proposamena aurkeztu behar da, naiz eta gero, azkenean, handerik hande zen hori, Juanan bihurtu den. Bai, mugatzen du, eta zenbaitek ere hasieran erdi muzina edo egin zidan aurpegien historia kontatu nionean, baina nik uste dut bete-betean uztartzen dela beka horrek eskatzen duena, eta nire asmoa. Beka horrek Euskal Herriko historia hurbila ezagutzera emateko ez fikziozko liburuak sortu nahi ditu. Eta nire tesia zen, da oraindik, Euskal Herriko historia hurbila ez dela Euskal Herriko mugetan kabitzen. Eta Euskaldunek, Euskaldunen ondorengoek, edo Euskal Herritarrek hemendik kanpo jasandakoak edo egindakoak, horiek ere badirela Euskal Herriaren historia. Eta gainera, historia horiek bilduz, Euskal Herriko historia hurbila ez Euskal Herritarrok gehien jo dugun munduaren parte hor, hemendik kanpora esan nahi baita, hemendik kanpora gehien jo dugun munduaren parte hortako historia hurbilare biltzen zela. Eta hori, gaztek esaten duen bezala win-win bat zela. Bai, eta esaten kontatzen ari zaren guzti hori, esan daiteke hori, win-win edo Diana bete-betean jotzen du Juanaren historiak? Bai, izan liteke, bai. Juanarenak balio du Kolonbiako errealitatearen ertz bat behintzat ikusteko. Hemen kontrazalean jarri dugu behatxulua dagoela, Kolonbiako gatazkara begiratzeko, eta ez da auskaz aukeratutako hitza behatxulua jarri dugu, eta ez lehioa, behatxulotik ikusten dena egia da, baina deformatuta ikusten da, eta nik uste dut, propio aukeratu dugu, kontziente garelako, azkenean hemengo batek neuk idatzi dut, neure aurreritziekin, eta neure aurrejozkuekin, eta neure errenekin, eta gainera begiratzen dena, erretrato oso partzial bada. Kolonbiako gatazka ezin da liburu baten azaldu, etzen nire asmoa, beraz oso partziala zen. Eta aldi berean, Euskal Herriko historia hurbila, ez zain hurbila agian, Juanaren aurrekoak hemendik Espainiako gerra zibilean alde egindakoak dira, baina horrek ematen dio beste geruza bat Euskal Herriko gerrako esilio hori eta gerrari berari begiratzeko bai. Juanak ez du spoiler gehiago egin nahi, liburua irakurtzeko tentazioa sortu bai, irakurleari edo entzuleari aldela, baina Juanak moldeak eta ezarritako mugak eta denak apurtu zituen. Bai, horretarako sortutako emakumea dirudi ez dakite predestinatuta zegoen, baina bai, ardi beltza, lehen ez dakite aipatu zuen ardi beltza esan duzu, bai, ardi beltza zen, eta ez zuen mugarik ezagutzen. Eta kaskezurrean sartutakoa edo sentitutakoa hori egiten zuen eta berdin zitzaion ze esango zuten edo ze ezarriko zuten eta mugak pasatzen dituztenek sarritan deseroso sentiarazi gaitzakete eta erresa da kritikatzea, baina ez dakit, muga pasatzen dituztenek behintzat muga ikusarazi egiten digute besteoi eta besteok askotan falta dugun ausardi ere badute eta gero kontatzeko oso erakargarria da. Eta hori, mugak, behin da berriz mugak pasatzen ibiltzen denak hanka ere sartzen du, eta Juanarek sarritan sartu zuen hanka, eta honek ez luke nahi izan geografia bat, eta ez naiz ni are egindako denak zuritzen arituko inundik ere, naiz norbaitek esan dit, esoten naizen bigunegi edo aritu, baina bai, Juana zen mugarik ezagutzen ez zuen emakume bat, urakan bat, eta horrek oso interesgarri egiten du. Urakan baten historia, kontatu duzu, lehen esan duzu, kazetaritza lana dela, nolako izan da? Pentsatzen dut historia hau harimuturra daipatu dugu, hau ere harimutur batetik abiatuko zen uneren batean, eta geroko deskurbentu guzti horiek prozesu hori nolako izan da? Izan da ederra eta gogorra, eta bai, harimuturra hau atera zen, Bogotan, nik handeetako bidei hori hegoaldetik iparralderantz egin nuen,
baina, jauzi batzuk ere egin nituen, albolan batzuk egiten ari nintzen, kazetaritza lanak eta horrela, eta Kolonbian hauteskundeak ziren, eta artean hegoaldean nintzela Argentinan, Kolonbian sartu irten bat egin nuen hauteskundeen kontura, eta han lagun batzukin, korrespontsal garaian egindako lagun batzukin nintzela, kafe batzuk hartuz bazkalosto batean, batek aipatu ziren da, Juana Perearen kontua, esan bainien, aurki itzuliko naiz Kolonbiara, eta oraindik ez dut aukeratu gaia. Kolonbiako beste herrialdetako gaia aukeratu da nituen, baina Kolonbia ondoen ezagutzen nuen herrialdea zen da, banituen batzuk eta alegindu nintzen da, ez ziren atera. Baina Kolonbian nuen, eta esan nien da, Juana aipatu zidaten. Eta kontua da, eta ez da spoiler bat, Juanaren kontakizuna, Juanaren hilketarekin hasten delako. Juana 2008ko urriaren 29ko goizaldean erahil zuten. Beraz, nik urte beten eraman Euskal Herrian, eta iritsi zitzaidan berria, baina, pixka bat izaten da, distantzia hartu beharra, murkilduta erabat egontzaren leku batetik gertentzarenean pixka da arnaz hartu beharra, eta iritsi zitzaidan, baina hor nuen, garo ondoan, hor nun baitien, zokoren batean, eta esan zidanean, begiratu nuen sarean, eta derrepente atera zitzaizkidan, 4-5 zertzela da, esaten duzunak, aia, zeintzen emakumea. Esaten dizu, gaztetxotan etxetik erdi ies egin zuela Karibera joateko, urpekari bihurtu zela, gero belaontzi bat erosi zuela eta erdi pirata lanetan ibili zela Karibean, gero Europako, Hungariako telebistentzat errealitien eta pelikulen ekoizde ibili zela, gero Afganistanin ibili zela, gero Kolonbian azken urteetan egon den mugimendu ekologista handieneko liderra izan zela, eta paramilitarrak egiltzutela Txokon, Pazifiko kostaldean, bere etorkizuna eraikitzen ari zenean, esaten duzu. 50 urterekin. Eta esaten duzu, zein da? Eta hortik aurrera, geruza bat kendu ala, gero tarrigarria goazen historia. Eta egin ninduen irentxi. Modu hori izan da nolabait lehen aipatu duzu, zorrak itatze bat bezala izan dela, han egon zinenean korrespontsable bezala, egon zinenean akaso egin izan etzen nuen moduko lan bat egiteko modua, zorrak enduta asebetetak eratu zara? Bai, hori abia puntua zen, ez nuen ez da hola minikaragarririk, baina hortik bazuen, eta lehen esan dut, Kolonbiako gatazka ulertzeko noski honek ez du balio, eta badaude beste lan egokiagoak horretarako, naiz esan dudan, nire ustez liburu baten hori izten sartzen, baina balio du gatazka bateko biktima batek inguruan sortzen duen mina konprenitzen hasteko, edo uzten duen utxunea, edo krimen horren injustiziaren neurriaz jabetzeko, eta ez dakit kasu partikula sarritan tragedia handia gulertzeko modurik eta ederrena edo da drama pertsonalak edo adibide bakanak kontatzea, eta hor erresago iristen zaizu, eta gero hasten zara begiratzen. Uste dute hori lortzen, hori kontatzen edo hori transmititzen ahal egin du naiz. Luzatzen ari gara eta Jon hartan ere pakean utzi beharko dugu horrelagoren batean, baina galderare tira, ez da oso kreatiboa, baina lan honek zabaldu duen bideari jarraipen emateko asmorik ote duzun ere galdetuko zizuen, eta nik ere galdetu nahi nizun, gustu hartu ote diozun, horrelako, kazetaritza lan, ez da luze hauei eta bote duzun buruan etorkizunean horrelakorik, Jon. Ni Ameriketatik luzatzen ari garela, esan duzu, uste dut erantzuna dira luzegiak ala. Ez, gustora ari garela eta orduare aurrera doala, baina lasai, gustora asko ari garagu, Kontua da, Ameriketatik itzuli nintzenean, nik erlojupeko bat hasi nuela. Tenen Mujika beka irabazten duenak, Mikel Sotok irabazi du orten, ari ere esan nien urte bete daukak, Mikel. Erlojua hasi egiten da. Ni urtarrilean eman ziaten saria, otsailean joan nintzen Ameriketara, abuztuaren ondarrean itzuli nintzen, eta urtarrila gainean nuen. Itzuli nintzenean, nonbaitetik hasi behar, nik 6 hilabete eman nituen, 6 hilabete eta egun batzuk eman nituen historio biltzen. Hasi Argentinan eta hande guztiak horrituz, Kolonbian amaitu arte. Nonbaitetik hasi behar. Eta hasi nintzen, azkena bildu nuen historiagatik. Batetik historiak erabat
irentsi ninduelako, historia oso potentea zela iruditzen zitzaidalako, buruan ere freskoena uraxe nuelako, eta nonbaitetik hasi behar nuelako. Eta historia horren zirriborroa amaitu nuenerako, oso gertu zegoen entrega data. Eta horre luzapen batzuk eta erregutu, eta eman zizkidaten da hola, baina halako batean ikusi nuen udaberrian. Etzela modurik, nik hasiera batean buruan nuena, liburu batean sartzeko. Niretzat idatzi nuenean, zirriborroa hori, nire liburuaren azken kapitulua zen. Eta etxi nuenean, editoreak eta ikus zezan ez nengoela besoak antxumaturik, eman nion zirriborroa eta berak esan zidan, hemen liburua daukak. Baina, nik zirriborro hori amaitu nuenean, artean jarraitu egin nion idazten. Orduan, bai, hasieratik, Argentinatik. Beraz, bai, orrialde mordoska bat baditu zikinduta. Eta horiekin ze pasako den, ikusiko dugu. Sortaldetik argi berunezkoak kalezulora egin du jende bakartu. Jon Artano, plazerra da, zurekin aritzea, beste kaferen bat hartzeko aukera emango digu ziure etorkizunak eta zikinutako orrialde horietatik edo horietatik ateratzen diren orrialde, baina agurtu egin bartzaitugu, beraz, mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik, segi gogor lanean, segi gogor idazten, hizketan eta batez ere entzule ona da, Jon Artano, ez du hortaz hitz egin, baina kaso beste batera gutxi beharko dugu, bera entzule fina dela eta entzuten ere gauza ederrak sortzen dituela, beraz, eutxi horri eta mila esker. Eskerrik asko zuei. Denboralea, gogor joa zaldaizea, desgaraian gauden aldian. Eta guk aurrera egingo du hemen bigarren kafean desgaraian taldearen, desgaraian kantu berarekin. Esporetan barreiaturik heldu den neguak ezagundu, betiko geratu behar duela. Baina argizaria josta iluzeneko, orbanak daude zukaldeko arlauzetan, ez dote zenbat kartatzeura bagunea, zoruaren azalea. Morrontzaito garrian, inertziaren uberan, goaz joan zidor gaiztoan. Luzetoa denboralean, gogor joan zaldaizean, ez garaian gauden aldian. Luzetoa denboralean, gogor joan zaldaizean, ez garaian gauden aldian. Entzule urtarriaren 23ak eman duena, guri agurtzeko ordua ere heldu zaigu eta bihar bueltan izango gara, gainera ustez Julen Goikoetxea ere gurean alabearrez gartxotun zain letona Bartzelona giroan dabil, ez da ze grabaziotan, ez dakit, jakin badakit, ez dakit konta daiteke. Eta goiuri ezeiza arandia oraindik, osatze bidean, beraz, hementxe, biok berriro zuekin izango gara, plazer baduzue behintzat, goizeko 10:05 txintxibili, Julen. Berdin. Da zuek entzule, txintxibili eta bihar etorri gurera. Zaindu, bihar arte, aio! Keep calm and bigarren kafea.